emozioak gori-gorian daude. Eta ez bakarrik udaberriari ongeetorria eman diogulako. Izan ere, gaur, bagoazeko bigarren fasea hasiko da. Eta zer esan nahi du horrek? Badagoeneko baditugula denboraldi honetako 16 lehiakiderik onenak. Guazen telesailean paper bat lortzetik gertuago dauden 16 lehiakideak. Gaur, 8 partalde ligatuko dira eta soilik 4 lortuko dute azken faserako txartela. Eta gauza bera gertatuko da urrengo saioan. Orduan bai jakingo dugu nortzuk diren aurtengo bagoazeko 8 finalistak. Hori bai, nik ez ditut finalistak aukeratuko, saio honetan kantatzeko, dantzatzeko, antzesteko, baina baita erabakiak hartzeko ere, arduradun batzuk dazkagu eta paregabeak gainera. Sar daitezela gure epaimaikidea! Gau oso aurreti daukagu eta konpainia ezin hobean biziko dugun gaua gainera. Zuekin, Xavier Zaldiaz! Maria Amorategi! Iker Villa! Ángel Alcain, Metallica! Carmele Larrinaga! Iriondo! Nola ez, Alex Sardui, Kiss, Ilenia Baglietto, Taylor Swift, eta gure gaurko luxuzko gonbidatua, Miren Arrieta, Gabon! Miren, ongi etorri? Eskerrik asko. Zer modu zaude? Hartu eret pixkat urdurina hola. Bai? Baina, ondo basatuko gogoakin etorri naiz, eta hori disfrutatzea. Gauza bat esango dizuet, Kiss eta Lourdes Iriondo elkarrekin hori bagoazen bakarrik gerta daiteke. Eta soilik bagoazen gerta daiteken beste gauza bat. Ditugunak bezalako 8 artista ikaragarriak programa berean biltzea. Datozela gurera! Tankitzan hitz egiten orgutegia finkatzen. Denbora luzten galtzen uzten da, etorkizuna prestatu biharkoa antolatu. Gure ardurak izaten dira, Oraina non ote da bizitzeko aukera, ta bizitza bizitzeko zoramena. Gerokoa ustazu egin garrakazu, egin zazu ustakana. Orain da zure garaia, aurrera eraman, asmo guztiak. Gabon, zortzikote,
Eta orain bai, txalo bero bat, Amaiur Azarate, Maria Redondo, Asier Navarro, Andoni Oiokegi, Alazle Bañales, Zarate Etxea, Jon Castañeda eta Miriam Lujoarentzat. Bueno, zortzikote, bigarren fasera heldu zarete, nola zaudete? Oso orduri, oraingo erronka handiagoa da, eta igertzen da. Bai. Nivel gehiago, kompetitibitate gehiago, goguak ere, ez dakit, nervioak eta motivazioa. Hori esan behar, nun? Oituta estenatak. Oituta ja, eta emateko presestan doni. Egingo dugu, zerbait. Earki. Hortik ere bai, neskak? Gogoagaz, bai. Bueno, zortzikote orain bai, segi bakestitxo da, ze jarraian hementxe izango zaituztegu. Txalo, bero, bat. Zorte hon! Animo, Venga, gero arte, aio! Eta beti bezala, gure guazeneko gonbidatua izango da galari hasiera emateko arduraduna. Miren Arrieta! Miren, benetan hori izango da? Ez dizu Pixkat, baina, pixkat, bai, bai. pixkat bakarrik. Pixkatxoa. Baina, bueno, hori ez da txarra, ez da? Nik uste ez. Hori diote. Nik uste seinale hona dela. Konta iguzu, norekin Bai. abestuko duzu gaurkoan? Zarate Etxearekin abestuko, Aha. Naparra bea berakoa, oso jatorra. Bai? Pilo bat entxeiatu egu, oso ondo eraman geha, oso ondo pasatu egu, eta kristongo gazkagu, atatzeko. Ederki, bagogotxu, gu, zuek ikusteko beraz orain bai, prest? Bai. Segi prestatzera! Miren Arrieta eta Zarate Etxea, hazen olako bomba. Ikus dezagun nola ibili diren elkarrekin. Sara! Kaixo, Miren! Kaixo! Bueno, lehenengo gauza, zorionak, Eskerrik bigarren asko. pasera pasatu zehala. Mila esker. Bueno, lehenengo ikusiko guztia abestea duten, Vale, bale? ba. Presta de? Bai. Ole! Ze ona! Bai. Bueno, nago konten, ze baut dantzara bai abeste honekin, abanarekin bezala, eta, bueno, dena emango dugu. Ginen dugu show, ez? Ginen dugu kriston showa. Showa. Venga, bai. Venga, Sara. Qué buena! Imaginatu behar dugu, gerala elefante batzuk bezala, ez? Osea, I got new rules, I got them. I got new rules, I got them. Gogoratu behar dutena da, batez ere hastia lasai, kantan, eta gero joatea, bueno, ingretxendo ez, gero ez da gehiago. I got new rules, I got them. I got new rules, I got them. Hoi da. Faltazta joan igual pixka da hori, aktitude pixka ateatzea, ez? Interpretazioaren aldetikan, aurpegiak eta jartzea txuleria pixkat. Oh, yeah. Nik uste diskoteka bola honekin godula pixka guk imaginatza diskoteka baten edo gaudela lagunekin, eta hor, ez dagoela inor guri begira, eta orduan hor motibatuko gehala pixka gehiago. I got new rules, I got them. I got new rules, I got them. Bai. Hasieratik bukarara goiana. Taka. Girl power. Girl power. Fresh. Bai. Energia, A tope. jarrera, A tope. eta egingo dugu? A tope. Zuekin gaueko lehenengo bikotea, Miren Arrieta eta Zarate Etxea. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it will save me. Too many times. My love, he makes me feel like nobody else. About my love, he doesn't love me, so I tell myself. One, to pick up the phone, you know he's only calling cause he's drunk and alone. Two, don't let him in, you have to kick him out again. Three, don't be his friend, you know you wanna wake up in his bed in the morning. If you're around him, you ain't getting over him. I got new rules, I count them. I got new rules, I count them. I gotta tell him to myself. I got new rules, I count them. I gotta tell them. Practice makes perfect, I'm still trying to learn it by heart. Eat, sleep and breathe and rehearse and repeat it.
'cause he's drunk and alone. 2, don't let him in, you have to kick him out again. 3, don't be his friend, you know you wanna wake up in his bed in the morning. If you're on to him, you ain't getting over him. I got new rules, I got new rules, I got new. I gotta tell them to myself. I got new rules, I got new. Baby, you know I count them. I got new rules, I count them. Let him, not let him. Don't be his friend, don't be his friend. Oh, yeah. Don't let him, don't let him. Don't be his friend, don't be his friend. You're getting over him. Agun bikote, Sara zer moduz junda? Bueno, joaten altzen hobe, mino ongi. Erronka politia zenuten, Bai. Dantza pilo bat, letra asko. Bai, bazen erronka, baina bueno. Eta gaina mirenekin abestia, pues bueno. Orkesta. Nik ondo pasa, zuk ondo... Nik ere. Ba, listo. Ia ba. Azteko, ze bukaera polite. Horrelatu bat. Hemendik ikusi da. Oso polita intzazuen mesedez, movimentu hori. Azkenekoa. You're getting over him. Ona. Nire da musikala, nik dantza ez enteitzen. Baina, afinazio pixkator... Finezunean, zuko oso ondo, afinatu ez duta, behien gelditu zea. Baina ez, oso ondo, oso ondo. Bokalki momentu batzutan, ez, desafino txiki batzuk egon dia, baina baita ere, piloa mugitu zaretenik ez dakit, ez? Ja. Hainbeste ez dakit mugitu da norbait, ze zian, mugimenduak oso Ilenia askotan mugitu da. Baina ez dakit hainbeste, ez dakit hainbeste, honek zailtasun piloa zuen niretzat, dantza honek zailtasuna zuen. Dantza hori itea eta aldi berean Eta arnasketa kontrolatzea, eta... Ari faltatuz eta arna sartzia. Netzako zoriontzekoa da indezuen lana benetan. Bai, niretzat Eskerrik asko. ere, eta oso artista kompleta zara. Bueno, desafinoak ez dakizu, baina oso polita duzu ahotsa, oso ondo mugitu zara, ikusi zaitut asko zere indartsuago gaurkoan, eta gozatzen eta oso jarrera onarekin. Bueno, eskerrik asko. Eta bukatzeko, Ilenia? Ez, nik gaur zara oso konektatuta ikusi zaitu zeure gorputzarekin batez ere, ahotsarekin agian pixkat gitxio, baina normala da, zezu dantzaria zara batez ere, kantatzen dozu oso ondo baina dantzaria zara eta ikusten da hori. Bai, momentu batzutan hasieran batez be barruruntz ikusi zaitut, begiak itxita eta pixkat, baina gero ja atara dozu. Hori zen konzentratzeko. Bale, baina nik ezin dut hori ikusi. Ja. Ulertu ez da zu, ezta? Nik konzentrazio hori ez dut ikusi bihar. Kontzentratu kanpoan eta torria kontratatu da, bale? Hori kasi. Bestela gero, atara indozu eta primeran junda dena, beraz zorionak. Eskerrik asko. Bueno, bikote, hasiera ezin hobea eman diozuek gaurko saioari, zorionak zara, eta ikusiko dugu gero zegertatzen. Mi esker. Vale? Zeuri, orain baitxalo, bero bat. Gero arte polita, eskerrik asko. Miren. Bueno, listo. Uste dut dena, baino... Hobeki bat etxan zen finala, gelitxu naiz hor, bukaera horrekin, baina, bueno, ez dakit konten. Eta aurrera goaz, Carmele Larrinaga, zutik gora! Zer dezu, cariño? Gaur, Lourdes Iriondo izango zara, eta zure ondan beste Lourdes Iriondo bat izango dugu? Bai, bai. Eta nori izango da bera? Ba, gure Amaiur Maitea. Amaiur. Bere ahots zoragarriarekin. Bai. Gero ikusiko duzuen, nola lan dugun, jarrera ere, interpretazioa. Eta ber, gustatzen zaizue. Bueno, zu prest? Bai, ni bai. Ba, Amaiur, zai daukazu. Hala ba. Beraz, animo, Carmele! Eta Carmelek elkarrekin primeran moldatu direla dio. Ba, ikus dezagun. Aste honetan, ze gustatuko litzaizuke abestu? Ba, nahi dut zerbait desberdina. Desberdina, Desberdina. Bai, ba, begiratu. Ez. Zer dezu... Politxa bestia ez da, cariño? Oso, ez. Abesti hau ez da polita, Carmele, ez. Ez? Zuk ahotsa berotzen duzu? Askotan ez. Ez? Oso gaizki. Me engaña mugitu.
Emate dugu zaldi bat, osea... Ze ondo? Ez dakizuzuk, ze ondo juten den, Ai gaua... Horror, melankolia. Zer dezu... Zer dezu... Ez dakit nola ingo dudan melankolia ateratzeko, baina zerbait egin beharko da. Aber, Amaiur, jarri aurpegi mistikoa, Piskatu lan. Ai gaua... Zer dezu... Hor, mistikoa. Abestia gero eta gehiago entzuten dudan einean, guztetan jate gehiago. Eta pentsetan dut, agian sorpresa izan gaitezkela. Nahiko urduri nago, baina daukat gogo asko egiteko. Ea etortzen den. Kaixo, Amaiur, cariño. Venga, gogotxu, ezta? Bai. Urduri pixka bat, urduritasuna behar da, baina Lourdes Iriondoren paperean sartuko gara. Ai, gaua, ai, zer dezu. Eta gurekin, Karmele Larrinaga eta Amaiur Azkarate. Ai gaua, zer dezu, isiltasunean. Triste jartzen dezu bihotza, iluntzen diguzu gogoa, bakardadean. Haizeak negar egiten du itsasoa, mutu gelditzen da zu etortzea. Ai gaua, zer dezu, isiltasunean. Zuk oroitarazten nauzu, gu bizi gara mundu hau ere iluna dala. Bildur gorroto, gaiztakeri eta injustizi tristi asko, bai badirala, ai gaua. Zer dezu, isiltasunean. Baina gauez amets eiten dut, bihar goizez mundua hobea izango dala. Gizonen abeltzean bakar itxaropen, namaitasun berri bat piztuko dirala. Gizonen abeltzean bakar piztuko dala. Gauean, isilean, argiaren promesa, bihar goizean. Gauean, isilean, Argiaren promesa, gizonen gau beltzean. Gabon, eskak. Bueno, zelako goxo egin dezuten, Eskerrik asko. Polita. Zurine. Polita izan da. Zer moduz? Maravilloso. Maravilloso. Nik begia itxita, Karmele kantatzen zunean, Lourdes Iondo ikusten nun. Bai? Egia da. Ez que neu naiz. Claro. Biak dia. Claro. Claro. Amaiur, sorionak. Karmele, sorionak. Eskerrik asko. Asko gustatu zait, benetan. Asko, asko, asko. Baina! Baina, bota. Ez, bakarri gauzatxo bat. Pen handia eman dit, Amaiur, ze
oso ondo sartu zara pertsona jakin hasieratik, eta bestian zehar galdu indozu, galdu intzara ahotsaren bila galdutzara, uste dut. Egon zara hor, zeure aguduen bila, zeure, bueno, bi ahotsen bila, eta zeure begirada jo nintzaigu. Betxu, ni lehen egazko totalmente kontra. Ni ere. Arrazoie berak esan dago. Hasik eran pertsona dietopezu eta gero hau za. Orduan, sartu zara personajeaz, beha zara sartu hau zagaz. Sartu zara bilurregaz. Eta gero ja soltezaren nien, kaldu deu, Helena izaten da bena personajea eta irabazi duzu ahotzien. Abestizek abozaldetik orain dago. Alex egin nago, Helena, barkatu, baina... Egia da... Gaur dena zure kontra. Tenizuen kontra, bebai. Egia da, interpretazioa, sala, malenkoniatzua eta egia da, agian momenturen batean, malenkoniatzuegi egon zaela. Baina iruditu zait oso polita eta hotzaldetik Amaiur benetan zoragarria. Amaiur, ez tintzatu hilia, Rubia asko zagote zaude. Ni kontrako esan barrun, nik esan barrun zaudela oso guapa, hola, morena. Baina esaldiaz beti Rubia zalea izan da. Nik zorion duin nahi nitun, ze benetan oso aktuazio ona iruditu zait. Biena, bai Carmele, bai Amaiur, pertsonajea ikusi dut, ez momentu guztietan, baina ahotsean benetan harritu nahuela, ze enun espero abestionekin, bez? Hainbeste harrituko nintzenik, eta zorionak. Bueno, Amaiur, iritzi ezberdinak, aholku ezberdinak ere bai, lanak bildu, zuretzak gorde, eta gerosago ikusiko dugu zer gertatzen dan. Ados? Txalo bero bat Amaiurentzat, eta baita Carmelentzat ere. Gero arte, polizia. Animo, Carmele! Jazta, eginda dago, eta bueno, iritziak danetatik izan dira, baina ni oso ondo geratu naiz. Sartu naiz papelean eta jazta, eginda dago. Bi bikote igaro dira dagoeneko holtzatik, goazen hirugarrenaz gozatzera norekin eta Maria Amolategirekin. Nere txanda! Meri, konta eguzu. Norekin abestu nik Mirianekin abestu behar dut. Mirianekin. Ikusi gendun Carmelerekin abestu zunean, kristona hotxa zekala, karakterizazioaren barruan sartu zen, eta nik oraingo honetan proposatzen nion, bera izatea, eta bere hotxa erakustea, eta nik uste dut oso ondo egiten duela abesti honetan. Hori esan behar nizun, egokitu zaizuen kantu honekin ongi moldatu zaeten txeguetan, dana ongi junda, arazorik ez? Ez, berai asko gustatu zaio abestie, etzun asko ezagutzen, baina oso ondo ikasi du, lan asko indu, eta oso ondo ateratzen zaio. Eta gainera kantu ederra, ez da? Oso politia, kriston temazoa esaten da. Earki. Bueno, zuek entzun eta ikusteko irrikizaz gaude, beraz? Zoaz prestatzera. Eta guazen ikustera bi artista puska hauek nola moldatu diren. Abesti hau aukeratu dut zutat. Lost on You. Zagitzen den. Zagitzen zein nan? Jo, abestia ez nuen ezagutzen, baina behin entzun da super ona da. So smoke and if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. Zurire hori gertan zaizu, ez? Ematen do, ez etxalai esfortzu asko iten nahi. Ez dago, ez? Baina ni guendik nahi dut proposatu ariketa bat. Ikutu gabe, kantatzea bata bestei. To all the things I lost on you. Tell me I'm lost on you. Nei abesti honek transmititzen ditena dala angustia puntu bat, ez? After everything I lost on you. Ireki begiak! Abesti honek emozio asko transmititzen dizkit. When you get older, then you suddenly remember all the day we came from. Azkenien niretzat dena ematea da garrantzitsuena, esperientzia berri bat bizitzea eta dena emango dugu. Urduri, bota guain, nik zerrak itein horrela, askatu, eta guain, sofan eseritzen zarenean, ja. Beste pertsona ez hau naiz. Hori da. Pertsonajean sartu, zure pertsonajean, baina abesti honetan. Eta disfrutatu, oso ondo egiten duzu. Badakigu, badakizue, baina erakutsi marko da. Eta hementxe ditugu Maria Amolategi eta Miriam Lujua.
the days of no surrender years ago. And well, you know, So smoke and if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. I'll never get to heaven 'cause I don't know how. Let's raise a glass or two to all the things I lost on you. Oh, Tell me how they lost on you. yes, that you could cut me loose. Oh, After everything I've lost on you, here's I've lost on you. Is that lost on you? Maybe is that lost on you? Is that lost on you? Wishing I could see the machinations on the started time of expectations in your mind. Hold me like you never lost your patience. Tell me that you love me more than you hate me all the time. And you're still mine. So smoke and if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. Let's take a drink of heaven 'cause I don't know how. Let's raise a glass or two to all the things I lost on you. Oh, Tell me how they lost on you. yes, that you could cut me loose. Oh, After everything I've lost on you, is that lost on you? Is that lost on you? Tell me, is that lost on you? Is that lost on you? Bueno, neskak, lasai, bale? Zainbesterako, hemenago ni dana konpontzeko, kontairazue, zer dezuten, Kriston diskusia, eta, Benetan. bai, behi da, zarrezuta. Super. Bueno, ya está, ¿eh? Ya, Bai, orain ja pasatu da. Ena barritzen, amolati azarre bukatzea. Hone dauka kiston txorroa. Baina ez du kontrolatzen amolategi bezala. Hoi patataizu. Una esperientzia da azken finean ez da Niztun sari, horratik zegoela azarre. Nei flipantea irutu zait. Irutu zait, buah. Esto oso kompletoa irutu zait. Biana, asko gustatzen zait, bien, oso ondo dituzate. Eta zure ondokoa, Alkain, zure ondokoa unkitu egin da, ez da? Bai, Iker pixkat bai, ez da? Bai. Serio, Iker? Bai, estribilloa normalean dala potentzia handiena dakona, ba niri pilo gustatu zait estrofa, ez dakit, egiten zuen, jo, ez dakit, super gozoa iruditu zait, eta zuen arteko historia, bai, eske, ez dakit, oso polita Sinistu ezote, porque nik sinisten, Bai, saiotan bai. bidatzen dut da, Bai. Cuidao, Bai. gehiegi igual, Nik sinistu dut. Bai, Gehiegi. Benetan, Miriam, zorionak. Mi Oso esker. polita. Izan dela, ba, antzokian egotea bezala, ikusi dugu historia hori. Bueno, egon zara zoragarri, Miriam, zure ahotsa eske hain polita da. Eta lujua da zu ikustea. Ba, bai. Mi esker, Carmele. Zurekin ados, Carmele. Ilenia! Ba, osabalik nago, benetan. Miriam pila bat gustatu zait, eta Maria pila bat gustatu zait, benetan. Zelako bikote polita egiten duzuen, zelako hau desberdinak dauzkatzuten, baina super ondo gelditzen dira elkarrekin. Ze ondo interpretatu dozuen biak, ze ondo erabili dozuen lehenengo aldiz bagoazeko platoan sofa hau, egondan sofa. Primeran elabili dozue, plano desberdinekin,
zena mugitu zarien denbora guztian eszenan, eske, izugarria izan da, benetan, Miriam, zorionak, eta ez bakarrik ahotsagaitik, baizik eta danagatik, zure pertsonagatik, zure... Eta miren, zu topera egon zara, zuk ere disfrutatu bezu, ez da? Neri gustatu zai batez ere, zelako, aizinatela ipuin bat ez dela kontatzen, eta bakoitza bere interpretazioak ingo zitun, baina jendea sartu da zuen kontuan, zuen historioan, eta nik pila disfrutatu eta asko gustatu zait. Zurine, sofa erosoa da, ezta? Zer? Hemen gelditu gehi? Oso erosoa da la sofa, Bai, nik uste eskatu behar dela ere bai aurkezteko zuen bezala zuek sofa dakazte banik aurkezteko alako beste bat, bai. Baina, mullitoa da. Guzti, txalo bero bat merezi duela. Bueno, bikote honean. Bai, kanalez saltatuko dugu, orain maizutik jarriko gara. Plazerra, beste behin ere zuen zutea. Eskerrik asko zuri, artista. Gero arte. Eta zure bai, Maria. Bueno, super pozik nago, benetan, super pozik nago. Dena mandut eta nago pixka bat, super ondo, benetan. Eta gau aurrera doa eta orain oso ikuskizun potentea datorkigu. Norekin? Badi guztiok. Metallicarekin! Alkain! Prest? Ni beti prest, gaina, Andoni bezalako batekin, beti prest. Gaurkoan ere, irabaztera zatoz, ez da? Beti natori. Enuen gutxiago, espero, Ni beti natori, niri bigarrenak ez dit balio. Ni Earki. irabaztea nator. Bueno, Andoni. Andoni, Aski ongi ezagutzen dugu Andoni nolakoa dan, da nola moldatu zarete? Oso ondo, gaina oso antzekoak, bueno, antzekoak gauza batzutan. Zenet oso tipo lasaia iruditzen zait dala, edo behintzat ondo disimulatzen du, bai, ostago oso urduri, eta niri hori interesantea iruditzen zait. Eszenario bateatzen da, eta lasai dago, segurtasuna dauka bere buruan, ni asko gustatzen zait tipo hau, asko. Zu prest? Ni... Egongoen naiz pa prest. Hala, bat tira, jarraian, venga! Animo, Angel! Angel Alkain eta Antonio Jokiegi edo zer gauza gerta daiteke bikote honekin. Ikus dezagun hori gundien entxeguak. Jakin nahi dek zabesti? Bai, beharko. Beira. Nothing Else Matters, Metallica! Kristona abestia. Neri abestia asko gustatzen zait. Neri Metallican abestia izugarri. Baina, baldo abesti gustatzen zaik egin egiri. Reggaetoneko laudo. Ondo! Asmatu ordu! Asmatu bai! Jebila, tope. Andoni habilidadea, da, baita ere, abesteaz gain, gitarrakin nahi du nahi teula. Trust to see that I find you. Every day for us something new. Open mind for a different view. Zailtasun pixka bat egon da, bigarren ahotsa bukaeran iteko momentun. Tono altua baita eta ondo eman beharri otorri. Itxura jebila dakau, baina romantikoa da. Heavy romantiko? Heavy romantiko. Heavy moñas. Ez da inkompatiblea. Scorpions bezala. Irromantikoa iz? Ni bai. Ba nire bai. Gehien bat larun batetan. Gauetan. Bai. Hola. Ze polilla. Angel, ni maite pindu nazu, así que... Hau paz bada. Horrez da bara. Negarrez nago, Ez negarrez hasi, mesedez. Fenomenoa da. Fenomenoa. Ira zingo. Kriston itxura daka. Metal! Ondo, lasai, bale? Disfrutatzea. Behar baio. Venga, eta gitarra hori ondo afinatu, Eta zuekin, Angel Alkain eta Antonio Jokiegi! Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are, and nothing else matters.
see that I find in you. Every day for us something new. Open mind for a different view. And nothing else matters. Sing! Never care for what they do. Never care for what they know. That I know. I ain't never opened myself this way. Life is hard, we like it hard away. All these words and those just say, and nothing else matters. Yeah, trust so sick and I find in you. Every day for us something new. Open mind for a different view. And nothing else matters. See it. Never care for what they say. Never care for games they play. Never care for what they do. Never care for what they know. That I know. Bueno. Andoni, Gabon. Gabon. Zelako showa. Tipo, fenomeno. Zelako, biok, eite zute bikote eharra. Bikote musikal eharra ite. Bikote eharra. Bikote eharra, ere bai. Beitu, nik eskerrak eman egizkizut alkain. Ze nik uste dut ni urrengoa naizela eta hasi behar nintzen negarrez, Andonirekin, eta justo zuen zera kantatzen eta ja, barrez hasi naiz. Eskerrik kantu, ez dela makillaje guztia berriro jartzera. Kontuatu inaiz, Gehiegi. Esan dut, hilenian egarreziko da, eta... Eta gambio indoz, gozu zondo, eskerrik asko. Horek hartzeko. Nire antzeko zerbait gertatu. Bigotea oso ondo gertzen dizu, Bai, eskerrik asko. Utzi. Ondo gertzen zaiola. Bai, super ondo. Ematen dio malote itxurari, Do Asterix. Asterix. Egia da. Josebi. Bi. Grabiek. Bai. Landu. Beste guzo bat. Da gitarri, Claro. Bai, ez da? Ez que arrieskatu inbehar nahi, ez denakin. Emozioa. Bestela ez Momentoko emozioa da, ez da? Claro. Gemize gestua. Aztu gitarri. Bueno, ondo. Batzen zaitena Andonekin da, kriston artista ikuste dut, kaleko artista bat hor... Bai. Tekston... Bai, eta bere erara egiten, ez? Bale, desafina hemen grabeak, baina eske, ikuste dut zerbait berezia. Arrapatu iten dutzu, ez da? Bai, ez dakit, atatzen da eta nahola. Demora guztian da Maria Itxegoa. Bale, baina eske hori asko gustatzen zait Andoni. Andoni, nik galetu behar dizut. Alkainekin lan egitea erraza izan da. Bueno, ni banua, aio, venga. Torra. Venga, kontatu egia. Nola moldatu zarete? Egonda filina, egonda rollo-nata, Bai, filina-ta, rollo-na, baina pelota ingabe, Egia esan ez. Egonda filina-ta, rollo-na. Bai. Ta letrak inglesez zauzkatzia, pues erdi galduta. Baina filina-ta, rollo-na nahizuna. Osea, beste dena... Ja, pixka eta aspertzen ezinez, ja, mito horrekin. Hauri mito bada. Osa, galdetu jendiai, a ber, norbait kontuatu alda, nik inglesean nahiko kaskarra bilela. Ez da inor kontuatu. Mito bada. Earki, Andoni, eskerrik asko, artista. Plazerra izan da, berriz ere, zu ikustia. Txalo, bero, bat. Gero arte, Andoni. Alkain, oin bai. Venga, fuerte. Mucho. ¡Opa! Gero arte, guapo. Ba, indugu, asko gustatu zait. Eta egile esan behar badut, esan dit Alexek grabiana eta egila da, baina nik kanta honekin reskatu nahi nun.
eta grabe, bintzot, osea, inbertzarako. Eta aparte, super ondo, oso gustura, eta dagoen mailakin ez dakit pasako nahi zen, baina oso ondo paso dela, pijo. Kaina. Bueno, dagoeneko 4 bikote igaro dira gaur bagoazeko holtza honetatik, eta beste horren beste geratzen zizkigu gozatzeko. Xavier Saldias, venga, gora, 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 gora. Olaia? Oso gora ez. Atentzia hor sartzen ja, paperian. Oso gora ez, metro tardi gora. Zer moduz, norekin kantatzea zoaz? Alasne. Alasne, guau. Aurrekoan, waka-waka, oraingoan ze, dantza ingo zut ere bai? Oin jarri dut kanta bat, gure garaiko. Kanta honekin... Zeinen garaiko. Zeinen garaiko, Maria. Ez que zeinen da. Zuri oso zarra naiz. Lurde Ziondon garaikua. Lurde Ziondon garaikua. Kanta honekin maite bindu dira, illa denak. Beraz, zuek ere lortuko zute gu maite mintzea, kantu horrekin. Hombre, karo. Bai ez da. Hori nire objektibo. Oso ongi. Zu prest? Saldias? Bai? Ba, venga! Animo! Eta Saldias ikuskizunako prestatzen den bitartean ikus dezagun nola joan zaion Alasnerekin. Aukeratu dut kanta bat, Karamelo. Beira. Ene maitea nauzu, bihotzetik desterratu. Abestiarekin erronka handia dut, ze ez da, nik abesten dudan abestietako bat, ez? Sekula mandizkitu zuri kalabazak? Ba, ez. Orduan ez dezuka egingo despetxeuteko bihotz bat izan behar dugu. Decepzioak bai bizi ditut, orduen, azkenean, morbo edo decepzio hori beste leku batetik hartu dezaket, ez? Eta zu bat emati bai, kalabazak mandizkiatu? Zu pentsau behar nola gongo da, Vale. Abesti honekin nire ustez mina transmititzen da, ez? Eta decepzioa. Nola jakin duzu, hainbeste zaitu dala maitatu. Sinistuta nintzat, Bai. Hola. Lortu behar du bere ahotsa entzutera. Minez ezera. Minez etzera urtu. Batzuek lotxatu iten dira bere ahotsa entzuten da, atzeatu iten dira. Aurre emera. Nolaz jakin duzu, hainbeste zaitu dela maitatu. Bueno, gure helburua da, publikoa unkitzea, ez da negar esastea. Falta zaila, etortzea Saldias, nire kutsuna nombratu. Baina guk ez gana maite, Osea... Bueno, egin behar dau maiteko baina bezala. Bueno, egia da. Eta gurekin dira, Xavier Saldias eta Alasne Bañales. Ene maitea nauzu, bihotzetik desterratu. Nolaz jakin duzu, hainbeste zaitu dala maitatu. Eta nere suaz, minez ezera urtu. Eta nere suaz, minez ezera urtu. Udazkene kolore, lur gorri lunen antzu. Odol beroa zoten nintzanen ebioz labean sartu. Eta pena egin nahiean, baina narratxeko itzalaz. Minez etzera urtu. Baina narratxeko itzalaz, minez etzera urtu.
bai, banoa, venga, purka. Badi, venga, xa! Hor, de golpe, holaxe, earki. Lumbarrak. Bueno, gauza bat esan behar dut. Nik Xavier bere saltzan ikusiet. Eta zu olazne, gustora egon zara? Ba, bueno, nire ustez igertu zait apur bat, segurtasun falta hasieran, baina bai zaiatuna sentimendua irudikatzen. Hori beak esango dute. Bueno, nire burua horrela ikusi du. Pisteik ez eman pisteik. Bueno, haizu, bere kontatzia, nola sentitu da nola ikusi duen, ongi da, ere, bai, ez? Ez, bueno, ikustezagun. Egon zara hasieratik lurrera begira. Bakizu, elkarrekin genuen lan eta esan izun, hori kontuz, ez itxi begiak, ez begiratu lurrera. Oso ondo, nik sentimendu asko ikusi dut, baina hasieraren egonda lurrean sentimendu hori. Bai, dantza horrela egiten. Eta gu hemen gaude. Bale? Eta momentu horretan begiratu diguzunean eta zure emozioa ikusi dugunean zure begietan ze polita izan. Hoixe. Bota! Begirada hori zen. Bota! Claro, hoixe. Bai, ongitu egin da. Honek ene harriteula, Ai, ene. Nioen aldaketa bebai, normalean abesti lasai bat egiten dozunean gero, ritmos betetako abesti bat egitea, bada, zango gu, agian errazagoa, zuk egin duzu kontrakoa eta nik oso ondo ikusi zaitut, benetan. Egia da, begirada hasieran nabaritu dala, zorura, baina gero, Karmelek esan duna, guri begiratu gaituzunean, asko transmititu duzu alazne, benetan, asko. Eskerrik asko. Nik gauza... Dirdir hori ikusten zan. Bai, miren. Nik gauza hon bat esan behar dizut. Nik alde batetik ikusi sortu ez dola harmonia bat oso polita, nik ez bagita inbeste ahotxetaz eta musikaz, baina sortu ez duten bi ahotxetan harmonia hori oso polita izan da, eta niri iritsi zait. Eta gaina horrekin du, ikusi oso elegantea numeroa, hola, zuk dakazu oso soineko elegante bat, baina bete egin dezu soinekoa, eta mugimenduak eta oso elegante eta oso polita egin dezu, eta niri iritsi zait asko. Eskerrik asko benetan. Zu. Bai, zu, baina eskertu beti zoaz super elegante. Alex? Iepa. Bueno. Ariketa bat, esako zuteiko, hanbetik horrela. Arnazketan ariketia. Bai, gerri dut, bai. Hori kenduen bigu. Bale? Ze egin deu loitu egin duen melodize. Da oso kontinua da eta parte geldizeta egin da. Ez da polite. Baina, bueno, ostatzien ondo, interpretazioan eta ondo. Baina, bueno, hori lantxu, Bai? Ondo da. Bueno, iritzu asko, onak orokorrean, ez da? Bai. Zu guztiz unkituta? Bai, ni unkituta. Bai, aurrekoan ere bai, gaurkoan ere bai? Bai, eskigun guztian nago negarren. Ez da txarra hori, alazte. Ez da bat hori txarra, inbar da, gehiagotan. Berde un guztitan, noski baiet. Politxa, eskerrik asko. Zuei, eta gero xago ikartuko gara, bai? Txalo, bero bat. Bero arte. Javier. Oitu gabe nau. Ez que beti nago negarrez. Mugia eta guzti, irtetzen zait. Ba, ez baina super ondo, osea, ez que azkenean, angustia igerri da, eta azkenean ni bai angustiatu naz. Ez que oso sentikorra naz benetan, ez que bai kontrolatu behar dute, osea, benetan. Zer daukat arazo bat larria. Baina, bueno, oso ondo, oso gustora eta arrazoia dute, iritziekin, ados nago, eta, baurrengorako, badagurrengoko aukera bat, saiatuko naso betzen. Eta ez adia geratu festa, guazen ziztu bizian urrengo emanaldiarekin, Taylor Swift, Ilenia Baglietto. Zer? Ilenia! Bai, saio, harritzen gaituzu. Gaurkoan ez da gutxiago izango ez da. Hori espero dut. Norekin abertuko duzu? Maria Redondorekin abertuko dut. Mariarekin. Brutala izan da, benetan, Zelako ahotsa dakan Mariak, Baina ez bakarrik ahotsa. Ze talentua daukan, zelako, ez dakit, baduka berak zehozer berezia, bere begietan, bere izaeran, benetan oso neska berezia da eta oso gustora egon ez berakin lanian. Ederki. Bailenia, zoa ziztu bizian Mariaren gana, jarraian izango zaituzte guamentxe. Eskerrik asko. Animo! Eta guk ikusitzagun Ilenia eta Mariaren entxegua. Ikusi, zer aukeratu dudan zuretzat.
Shake It Off. Taylor Swift. Ezagutzen duzu bestea? Ba, jode, ez proba. Baina dago, estratosferan dago. Bueno, baina zulertuko zuri, ez? Saiak gutxinez, saiakera egingo da. Hombre, hori baino gehiago. Abestia irutzen zait oso animatua dela eta beti gustatzen zait Taylor Swift. That's what people say. I say I'm too late. Most War. Vale. Vale? I say I'm too late. I got nothing in my brain. Ilenia oso artista hona da eta bere aholkuk danatan lagundu diate. Rapa? Nik inbardatez? Zukin biozu. My ex-man brought his new girlfriend. She's like, oh my god. Vale. Interpretatu behar dugu zer gauden esaten, Maripili. Interpretazioa fundamentala da besti hontan. And to the fella over there with the hella good hair, would you come on over, baby? We can shake, shake, shake. Oh, yeah! Abestikin nahi duna transmititu da pixkat parodia moduko bat, beti umoretsu bezala. Gogoratu, dena daukazu. Ahotsa, gorputza eta interpretazioa. Dana. Beraz, konfiantza, zugan. Bai, atope jumar gai, Ilenia. Hau batea bartzaigu. Aterako zaigu. Maitia zelan zauz? Urduri. Bai, bueno, ba egon lasai, bale? Hartu arnasa. Prest? Egon tranqui, bale? Lasai, superondo dago, dana daukagu, disfrutatu, besterik ez. Ez dago besterik, bai? Vale. Maitia. Txalo bero bat, Ilenia Bagieto eta Maria Redondorentzat. She's like, oh my god, but I'm just gonna shake. And to the fella over there with a hella good hair, would you come on over, baby? We can shake, shake, shake. Yeah, yeah. Bikote, mundiala. Biak egon zarete, benetan.
zelako sorpresa, Mariarena, eta, bueno, hile, zuk saio, superatzen zara, neska. Benetan, bueno... Bakizu zer gustatu zaidan gehien. Bai. Maria disfrutatzen ikustia, benetan, oza, niret gaio mazke. Gaur oso sensible nau, eta gian, bueno, negar pizkatingo dainazke benetan. Ze bera oso urdur ikusi dut, eta lan pila bat indogu horretarako, eta bapatian ikusi dut, esenatoki gainean disfrutatzen pila bat dana interpretatzen, eta niretzat hori izan da, brutala, benetan, Maria, Bai horixe, bai horixe. Pasadet, ume txiki bateko zela benetan, pasadet? Ikusi dugu, ikusi dugu. Kalian, aingeru bat emateu, eta hemen, bihurri, Izan da bihurria, izan da ganberroa, showa egon da, egia da, interpretazio aldetik kristo lan egin dezu, Ze oso ondo egin dezu, eta buah. Ze ondo. Gozamena izan da, gozamena. Carmele. Ze salada zaren, eske jarri dituzun aurpegiak, zure jarrera ateratzen zarenetik atetik. Eske zoragarria zara, zure ahotsa, zure jarrera, eske dena, zorionak pila bat disfrutatu dut zurekin. Eskerrik asko. Nik Mariarekin abestu nuen aurreko astean, eta, bueno, dana kontuatu ginen kristona hotxa zuela, baina gustatu zait pilo bat papel honetan ikustea Maria, ze izan da, bale, jazta, osea, ja ez dakitze gehiagoak utxi barriazun, nik badakit hemen geltuko zarela, baina ez dakitze gehiago ikusiko dugun, ze izan da pasada bat gaurkoa. Alex! Bueno, abeste honek ez dugu ezagituten horbeste agotz. Ezagiten dugu afinazioa eta interpretazioa. Linea diferenti dekoz, eta uste dut ondo defendidu zuzela linea guztiek. Artisti dekozu barruen, benetakoa, eta aprobetxeu. Eskerrik asko. Ona. Miren! Ni ez nago guzti zado salexekin, zeren ni askotan esetu nahi zabestia nire dutxan abesten eta ez zaitain ondo atera. Orduan, nik eta urduri zaituztet ikusi, ikustaituztet etxeko salanengoa zinaten bezala, zuen artean jolasten, oso ondo pasatzen, eta hori gainera, abestia, abestu zuen oso polit, eta zuena indezue, eta hori, oso guai. Egarki, bueno, eta maiteko, Iker? Ni, oaingoan ez dut, esango, desfibriladore bat eskatuko dut hori bai, mesedez. Ez, benetan, ez dut ezer esateko, ikusi usue ja, osea... Zoragarri ondala, borobila izan dela, eta... Redondo, bai. Neska, zorionak. Eta gero, elkartuko gara berriz ere. Eskerrik asko, Maria, Ile, haupa. Jasta, osea, gehitxu naiz, pum, botadet, eta aber gertatzen den gero. Bueno, sekulako magia ikusten ari gara gaurko lehiakideen artean, eta oraindik bi falta zaizkigu ezagutzeko. Iker Bila, zure txanda, pres? Bai? Kutu gaur, soa botorri naz. Venga, zuk ere holtza sutan jarriko ezu, ezta? Beti bezala, bai, bueno, saiatzen naz. Ez gaineko egiten duen moduan, baina, bueno. Beste estilo. Bai, hori da, beste estilo, bai. Norekin abestuko ezu, Iker? Jonekin, Jon Castañedarekin. Jon Castañedarekin. Aurreko fasean izan genuen Benito Lertxundi, Saldiasekin. Bai. Eta, bueno, nik saiatu naz, aste honetan, berak barruan duen beste alterego bat ateatzen. Erritmos beterikoa. Lortu ezu? Bai, ikusiko duzue, bai. Jarraian ikusiko dugu nola jundien entxegoak, baino bitartean zoaz presatzera, ze Jon zairakazu dagoeneko, eta orain bai ikusitzagun gure hurrengo bikotearen entxegoak. Aukeratu dut erritmos betetako abesti bat, nik suposatzen dut gustoko izango zula. Espero, presaude ikusteko? Bai. Hau bai, joetez, Zer, mazo, da? Abestia berez, postasuna da, musikari oda bat bezala, ez da, musikaren doinua, da dena emon, eta... Aposik egotea, holan. Eta antza egin. Hori da, eta antza egin. Un doinua zein blusa, edo eska musika. Hor makarrago, jo, no? Bai. Jonek makarra, barruan dakan makarra hori ateatzeko egin barduna da, alde batetik, bere burua sinistu, eta arrotasun osoz, abestu, dantzatu, esenatokia jan. Herri kirolak ingo ditugu. Oso no? Sokatira, bakizu. Bai. Zu nire kontra. Vale. Indarra ateratzeko. Baina nahi dut, indarra, Jon, indarra. Bat, bi... Eta hiru!
Venga, Jon! Venga, Jon! Venga! Buah, Iker, txabal. Super flojo nabile. Ba, hori aktuazioan atera behar duzu, indarra hori. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eta bain, ireki, tak, ireki, tak. Abesten ari naizena, sinistu behar dut, eta sinistuko dut. Egongo naz disfrutetan, eta topera. Txu, zauz, erotzen, ez da? Bai, joe. Beharrezkoa da, kriston dantzakagu. Zerritan amaituko dugu, bakizu, gero, sikatuko dugu. Bai, ikusiko dugu, baina bai. Gogoratu, trompetaren kontua inork ez daki. Eta hori da gure sorpresatxoa gaur. Bai. Jo, ez dugu joko, baina zuk egin. Listo, hori da. Eta irrifarra, badakizu, kristona energia atara, eta ondo pasako. Zuekin Iker Villa eta Jon Castañeda! Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua. Musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Guaze! Herri arteko loturan eragin dezala, gure barneko uinak konpondu ditzala. Azareko liskarretan laguntza askoa, musikaren doinua. Irabazi edo galdu beti zurekin doa, aldegin edo geratu beti zure barnean. Doinua zein blusa edo eska musika, berdin du erabakia, musikaren zentzua. Mundu libre bat dago zure aurrean, erabakian itzesko aukera sorta. Emozio sortzaile badugu alboan, musikaren doinua. Irabazi edo galdu beti zurekin doa, aldegin edo geratu beti zure barnean. Doinua zein blusa edo eska musika, berdin du erabakia, musikaren zentzua. Irabazi edo galdu beti zurekin doa, aldegin edo geratu beti zure barnean. Doinua zein blusa edo eska musika, berdin du erabakia, musikaren zentzua. Hau, Pabikote! Bueno, lehenik eta behin hartu arnasa, Jon eta Iker. Kaina, Sartu ez dute? Gelitu barik? Benito lehen, kaina bergenun, hori da. Gora. Hori da. Zen muzgun da? Jon, gustora? Bai, oso gustora, gainera hori energia pilo bat, eta oso motibeta. Iker, nire toki hartu nahi duzu programa hontan, ala? Ez. Dantza kantua dana. Hasi gara pikatzen ala? Ondo, baina niretzako galduta ibili zara denbora guztian, kariño. Pena izan da, ze joan zaizu energia, hor. Nik uste gertatzen zaizuna da, ez dakizula ondo, oraindik, zeure energia fokalizatzen, bideratzen nun baitera. Orduan hori gartzen zaizu zeure begiradan, bapatian hemen zaude, baina begiratzen nun baitera juten zaizu. Hori gartzen da. Ez dakitu lotxe oztazu, baina hori ikasten den zerbait da. Lasai, zara azten ari zara eta hori jongo zara ikasten, egan tranquil.
Miren? Bai, nik ikusi niri asko gustatu zait orokorrean. Bueno. Dantza eta dena eta energia transmititu zu eta dena, baina nik ikusi zaitut asko pentsatzen, hain trompeta, oain pausoa, eta horrela. Nik zentzu hortan ikusi zaitut mugatua, igual ikerrek ez dekana, ez? Baina bestela niri asko gustatu zait, eta hone atorri zeatenean, eta gurekin hasi zeatenean eta dana, eta hori, niri gustatu zait. Ondo. Bueno, nik uste meritu itzelat dezutela biok, ze kriston koreografia egin dezute, etengabe mugimendu, arnasa kontrolau. Beraz, eskerrik asko, eta gero bilduko gara berriz ere. Eskerrik asko, Jon. Gero arte. Hala, trompeta eta guzti. Aio! Bueno. Ez que esango dut ezakit. Ez que ez dut ulertu, azkenean, zesan doztie paimaiak, ez? Azkenean, nik Ikerrekin zaio dut, eta atera da berdin, orduan. Hori energia falta, lehen zaiotan ez dozomatu, orduan, oin izan da, sorpresa. Bueno, ziztu bizian pasada gaua, eta azken ikuskizunerako momentua ailegatu zaigu Alex Sardui. Zelako lana iduten, zelako karakterizazioa. Bai. Brutala da. Bai, zelako lana. Oneri arpeiziri zeuser emotie, ez da horrez. Kriston meritoa. Meritu. Bueno, Alex, norekin abestuko duzu? Asierregaz. Wow. Asier Navarro. Zu prest? Ibai. Venga, Alex! Txalo bero bat! Zoaz, eta ikus dezagun nola konpontu diren elkarrekin bi fenomeno hauek. Nik aukeratu eta besti bet, guztiot, zuretzako aproposa dela. Gure duzu? Oh my goodness! Tonight, I'm gonna leave it all super pozik. Ez que da, opariak. Bagoazeko opariak dira aserentzat. Bajiztiek, minen ferniloak endute deko. Eta haren minek meditzen dauz... Man da, basu jolea, ez? Basu jolie, 17 centimetro. Didio! Segaz kompare luke, bitxo, arpezi dipingot, holan. Ara, eta bia moden. Es ridikuloa. Ez dematen. Lau tardi. Lau tardi, eta berak 17. Barregaz nago. Fortia, batara dengo gauza. Hor bai. Hori da coach bat izatea, kaina ematea eta zuzentzea. Nire partetik ustez zaila egingo zaidala abesti bat defendatzea inongo koreografiarik gabe. Super ronda ingo dela. Kiss zer da bakarlari batekin. Kiss ez da ezer. Lau gea, baino bi izango gea. Alexetan etortzen den. Ez nago nervioso, Ez naiz, ez zait nabaritzen. Hombre! Beste bizek ezin gehatu dira, nahikoa gara taldi defenditzeko. Eta zuekin gaueko azken ikuskizuna Alex Sardui eta Asier Navarro.
'cause girl, you were made for me. And girl, I wasn't made for you. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. I can't get enough of me. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? A ver, y Alex, segi. Bueno, bikote, zelako showa, ez? Zelako desastri. Desastre? Desastre zeba? Sartuti astu jat, letre astu jat, koru astu jat. Baina, bueno. Baina, mingaina ze ondo. Mingaina da primera nendu. Bueno. Eta zier? Bueno. Ondo? Bereu. Oso ondo. Zundo? Sentitu zera gustora? Kiss, Kiss berdindu egiten duna. Kiss. Bien, oso ondo. Earki. Asier, mesedes. Erne. Izugarrizko showman zera. Zure oinetara. Alhamdulillah. Bigotia asko zobeto gatzea, zu Freddie Mercury bigotia hau baino. Baina oso ondo. Oso artista zea, Bai. kriston txorra daukazu, Bai. oso altu, oso ona daukazu, eta jarrera gustatu zait. Bueno. Ona, Zier, ona. I wanna rock and roll all night and party every day. I wanna rock and roll all night and party every day. Ez que olakoa da. Pena mandit hori, ikusi zaitu dela batzutan buia egiten, eta badakitzuk aldezula kantatu oso goran, baina igual pixkat berago egonda, Arrazoi guztiak azu. eroso egongo, ez? Erosoago egongo zeinatek. Ile? Bai. Beitu azer, niri zutaz gehien gustatzen zaidana da, esenan gertatzen den guztia, integratu egiten dozula. Espektakuluan. Berdin da zer gertatzen den, mikroa jaustia, alesi buruan emotia, dana integratzen dozu zure pertsonaian eta orain gertatzen ari den horretan. Beraz, zorionak ze hori ez da beti lortzen, zorionak. Mi esker, Ilenia. Bueno, Asier, zer esango dizindik ba? Goza da Ez izan da. dizkizut imus emango, porque... Ez gero emango izkizut. Vale. Orain bai, txalo bero bat, bi artista hauentzat, eta gero arte, bueno, garraian elkartuko bea. Agur! Gero arte, haupa Alex. Kontuz plataforma horiekin, I wanna rock and roll all night and party every day. Ze ondo pasatzen deun eszenatokian, eske hau txatera da, ez, baina bueno, eske super ondo pase dago balesekin konpenetrazio onda, eske coachen aurpegiak ikusita, segi eskatu. Bagoaz! Beno, pasa dira jada gaurko lehiakide guztiak eta iritsiak gaueko tentsio handianeko momentua. Bagoazen nork jarraituko duen eta nork hartuko duen etxerako bidea jakiteko momentua. Epaimaikideok, hortxe dituzue txartelak, gauzak argi dituzue? Ez. Ez. Bueno, orduan nik esango dizuet, sorte on eta orain bai, has dadila bozketa. Gogorarazten dizuet, bozketa honetatik bagoazen aurtengo lehenengo 4 finalistak aterako direla eta beste 4ak datorren astean ezagutuko ditugula. Eta gure epailek bozkatzen duten bitartean datozela gaurko protagonistak. Andoni, Amaiur, Asier, Maria, Alazne, Jon,
Sara eta Miriam. Zortzikote, ezer baino lehen esan behar dizuet harro egon bartzaretela, ze bigarren fasera pasatzarete, eta hori asko da. Asko zineten, hasieran, poliki-poliki gutxiago zaudete, eta momentu hontan nola zaudete? Urduri ez, da... Normala den bezala, bai. Egon behar den moduan, baina bueno. Ni hau txikipe ditu naiz. Bueno, kuadrei ez dugu une hau gehiago luzatuko. Hementxe ditugu emaitzak, eskerrik asko. Animo! Bale? Eurre. Datozela aurrera, Maria, Amaiur, Andoni eta Jon. Epaimaiak erabaki du gaurko lehenengo sailkatua eta gaurko irabazlea dela Maria! Hirukote indarrak, animo. Epaimaiak erabaki du gaurko bigarren sailkatua eta beraz fase finalera pasako dela Andoni! Zorionak, Andoni. Bueno, bikote, lehen esan bezala, arro, zelan ederra egin dezute. Zerbait duzute esateko, Amaiur? Ba, placer bat izen da, eta, bueno, ez dakit hitz barik nau, baina oso ondo pasagot. Gorazue, bikote, eskerrik asko, bihotzez, eskerrik asko eta aurren arte. Mila esker. Eta orain bai, datozela aurrera, Miriam, Sara, Asier eta Lazne. Laukote, zuei ere berdina esango dizuet. Gertatzen dela, plazerra izan da, zue guztiok ezagutzea, eta eskerrik asko, ze zuekin batera asko gozatu dugu. Mila esker. Benetan. Epaimaiak erabaki du gaurko saioko hirugarren sailkatua dela Miriam! Eta guazen, laugarrenaren bila. Epaimaiak erabaki du gaurko laugarren eta azken sailkatua dela Asier!
eta zorionak. Eta zelako bi emakume, zelako bi artista, eta eskatu behar dut txalo bero-bero bat, eurendako, zen merezi dute Alazne eta Sara. Neskak, eskerrik asko, ze izan zarete deskubrimendu zoragarri bat, benetan, eta bihotzetik esate dizuet. Eskerrik asko. Kriston esperientzia izan da, ni inoiz ez nazegon horrelako platoan, eta benetan errepikatzeko eta guzti errekomandatzeko ona etortzea eta bizitzea ze benetan ikaragarria izan da, eta eskerrik asko guztio. Markatu baino mugitu behar naiz, zorriona, neska. Zagotu, zoragarriak. Eskerrik asko, neskak. Txalo, bero bat. Eta bai, hemen txeditugu gure gaurko lau sailkatuak aurrera! Asier, Miriam, Maria eta Andoni. Laukote. Bueno, zorionak, lehenik eta behin zorionak, espero etzen duten. Maia egon da gaurkoan gainera, eta... Bai, niretzat zaiena izan da. Gaurko gala izan da. Ba, nik Maria esaten un Mariakeko. Baina ni ez nego nahi zeuro, Hai, Andoni! Bota oiu bat, mesedez, bota oiu bat amaitzeko. Venga, bota oiu bat. Garrasi! Venga! Bueno, hoi dira magoazeko lehenengo lau finalistak. Eta esan bezala, urrengo saioan falta diren beste laurak ezagutuko ditugu. Gauzak gero eta zorrotzagoak izango dira hemendik aurrera. Izan ere, gure lehiakideak goazeneko aktore bihurtzeko gero eta hurbilago daude. Eta besterik gabe, emozuz beteriko gau joan zaigu. Gaua joan zaigu, gu datorren astean itzuliko gara, kantarako eta dantzarako prest. Muxun, erradio bat, eta gu, bagoa!